Oine Amaia Berrioa txaun eta alder. Gaur goizean Madrilen bazkaldu duzue. Oso ongi, oso merke eta primeran. Aita Ginarrebaren etxean bazkaldu duzue. La Zarzuela jauregian hain zuzen. Bazkalduta gero, eta oso giro honean, kopa bat eskoa gainera, hasi zarete komentatzen, nola dagoen panorama Espainian. Familien arteko komentatzen diren gauzak. Gurtel kasua, Nos, Balaia, Florilaren Eskopeta, Corina, Mato, Batzena, Sepúlveda, betiko gauzak. Beraz, kontego zuen pizka bat zer egin duzuen. Hemen Etxaun Urdangari, Amaia de Borbón, eta Ander Maritzala. Badakizuen ineu zelarri nagoen, Letizia erdian danotan gustoren, baina Maritxalarrek zehostie iten dau hemen, zehostie iten dau hemen. Maritxalarrez bakarra, nik ez dut ikusten hemen ezer txarra, bueno, gatzikan gabe zegoen kabiarra. Urdangarinek bota duk dida kaldera, Zarzuelan sentitzen naiz ni arroz antzera, non horke karri bar dau farlopa etxera, Badot horren beharra, ni baina bilarri, juezek ez dutuna bendia ikaragarri, Soto del Realera bizitan etorri, Etzinake joango horran berriz egan, bertan ardo honetik baitzen edan, eta espa ipini zizuten antzeldan, Feliperen alboan zabiltzazu grabe, Urdangarin lapurtzen omen dabil suabe, nik dena egiten dut epaiketa gabe. Beitu gure aurretik Juan Karba igaro, aspaldion ikusten dut nahiko arraro, muleta bigaz eta putzituta dago. Zulen balon manoan izar nabarian, funtzionaltasuna omentzan argian, zehozetarako da ainesku handia. Juan Karpa pasatu da bai, triste eta ilun. Joku bat egingo dut, ez sentitu errudun, noiz akabatuko den, porra egin dezagun.
baina Maritxalarzuk kontuok amaitu. Eskopeta bat dekoan gordeta aitu, ta ikusten bazaitu, akabauko zaitu, akabauko zaitu. Akatzeko badaude moduak ta erak, ta erregeak dauzka hortako aukerak, baino elefanteak naio ditu berak, naio ditu berak. Eizan ibiltzen da ta hortan da trebea, baina bera hiltzeko badaukat unea. Ondo entrenatu dut nik Froilan semea, nik Froilan semea. Ni neuk aberastea, neukonez helburu, baina jaizonetan os ez dago seguru. Beste enpresatxu bat sortuko aldogu, sortuko aldogu. Zu ere zera kabroi, dotore askoa, nun jaio zinen hortxen daukagu bakoa, izan behartzen nuen Zumarragakoa, Zumarragakoa. Enpresak montatzea da zure ohitura. Jenteak ikusita ez du egiten duda, eske gainera dugu guk honen itxura, guk honen itxura. Eta izu Letizia ze arrotxu doan, gubion aldean hau dauleku altoan, ba guapago zengo zan telediarioan, telediarioan. Antxe ibiltzen nintzen albiste sasian, orain hobeto nago nere inertzian, kobratzen ainaiz baina naulan gabezian, naulan gabezian. Telediariotik ona heldu zinen zuzen, Letizia izen hori ezait ateratzen, anormala naizela hasi naiz pentsatzen, hasi naiz pentsatzen. Bueno, guk barriketa luze daroago, ta oraingo hankerik ez dagigun saldu, behintzat egongo gara pobrezitik salbu, pobrezitik salbu.